Venga, vamos.
postua berriz Ruben Saralegi eta Nafarroko 3. postua 74-78rekin Jon Rekondo. Txibi Utergak emango dio saria. Hortuz Txibi Uterga, Jon Rekondori saria ematen. Bigarren postuan eta atzetik aurrera etorriz, Juanjo López. Bigarren postua Juanjo López, esan bezala atzetik aurrera etorri da. Saria Jon Telletxeak emango dio Nafarroko lehendakaria. Eta beste behin eta aurten Euskal Herriko txapeldakin ere zer ikusia duena Iker Vicente txapelduna. Hortxe duzu txapela Txibi Uterga jartzen dio. Txalo handi bat aizkolari gazteena dugu eta hainbat urtetako txapelduna. Txalo handi bat eskenika. Eta zuen eskerrik asko eta hurrengo arte. Agur! Zutuni jarri, begira bagora. Hey, guazen! Xaloa Telebista zure eskura. Donesteben Ostiz Albaitaritza Zentro Teknikoa, etxeko animalientzat era guzietako produktuak, baita osasuntsu egoteko kalitatezko pentsuak. Ilapaindegi zerbitzua, txertoak, errebisioak, operazioak. Zuen zain gaude, Ostiz Albaitaritza Zentro Teknikoa Donesteben. Negu honetan zure etxean goxo-goxo egoteko aukera zabalak aurkituko dituzu Menditxurin. Pelet berogailuak, egurrezko sukaldeak, bioetanol berogailuak, lurreko suak labearekin, egurrezko berogailuak. Donesteben gaude Menditxuri Leitza errepidean. Almando zen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak.
kalitatezko sukaldaritza. Hau dena etxetik hurbil. Almandoz, Baztanen.